Bueno, bideo da pixka eta saltzeko programaketaren inguruko basalpen batzuk edo, bai? Nik hartu duten izan da lehenengo mailako programaketa, bai? Pixkat gainetik azalduko, ez dut azalduko saio bakoitzean zer egin, ez ezer, bai? Baina bai, matematikarako kompetentziak oinarri hartuta eta gure liburua oinarri hartuta, programaketa hori zelan egin aldan, edo ze material erabili aldugu zen, edo zelan enfokau aldugun, bai? Baina azaldu barik, kasu bakoitzean edo egun bakoitzean zer egiten du, ez da? Bale, hemen, beste argi ikusten dana, etapako helburuak begiratzen badugu 8 markauta dauzela, gure Heziberriko kurrikulumean, asko markatzen dau eguneko bizitzatik ateratako problemak, eguneroko bizitzako gertaerak, bai lehenengo puntuan, bai bigarren puntuan. 3. puntuan jasautzen da forma geometrikoekin, 4. puntuan kalkuluarekin, kasu bakoitzan komeni jakuna edo mentala edo kalkulagailua erabilita. Gero, justifikatzea dana, ondorioak ondo ataratzea, hau da pentsatzea azken finean. 4. puntua, informazioaren eta komunikazioaren teknologiak behar bezala erabiltzea kalkuluak egiteko, berriro gabiz kalkulagailua eta ordenagailuarekin. Matematikak egunero bizitzan duen zeregina balioztatzea. Matematikak kulturan parte dela balioztatzea, bai ikuspegi historikotik bai gaur egun. Beti, emutea zentzua egiten gabizenari. Nik uste hori dela atera dugun ondorioa. Egunerokotasunetik abiatuta lantzea matematikak gure kasu honetan. Nik zelan egiten dut, ez dut egunero, eta gero hemen hau oso importante da barkatu 7. puntuan, ipintzen du gozatzea. Gozatzea da interesa sustatzea eta ondo pasatzea niretako. Gozatze horrekin lotuta nik eitzen dutena da jolasak, jolas matematikoak. Matematikoak edo behintzat pentsatzeko jolasak. Edo salto egiteko jolasa geometrian, edo argazkiak ataratzeko jolasak, ez dakizelan izan geometrian. Geometriak emuten dau baliabide asko alde horretatik artearekin lotuta baita ere. Zer gertatzen da? Sendotasuna zeri ematen dutzago eta batez ere lehenengo zikloan. Dala, nik uste dut gauza potoloena. Zenbakikuntzari. Ez dut, klaru dago. Liburuaren aurreko partea begiratzen badugu, agertzen dela pixkatxo bat edukiak zeintzu dien, ikusten dozuen moduan, orrialde hemen guztizen, laukitsuak dauzela, da zenbakiak. Urrengoan, dana idatzita, eraiketak eta problemak. Urrengoan, geometria, gauzatxo batzuk. Neurriak beste gauzatxo batzuk. Eta informazio tratamendua oso gauza gitxi. Orduan, gure helburua guzti honekin zer da nik uste lehenengo mailan? Sistema amartarra lantzea. Eta sistema amartarra lantzeko ikusten dozuen moduan, hemen, gauza bat deitu doztan asko atentzioan, ikusten sistema amartarra asko landu behar dela, eta jolas asko egin behar direla, eta ikusiko ditugu jolasak, beste aurreko urrengoko gaixetan, baina ikusten dozu hemen 11 zenbakia zelan lantzen daben. 10 gehi bat egiten ez da, manipulazioa ipintzen dutza, ipini beharko genioke, gero irudia egin, guk egin irudia eta gero hizkuntza matematikora pasatu. Ikusten dozuen moduan, orrialde bi hauetan 11tik 15 doa. Eta zakabo. Ez da berriro, 16, 19. Eta gero, pasatuko da 20. Baina ikusten dozuen moduan egiten da eraiketa da, hau ipini ikusteko, zenbat unitate eta, baina ez da lantzen ia ezer. Orduen, nik uste dut taldeak eta asko egin behar direla. Eta horretarako hartu aldugu edozein material, berdinak eta ezberdinak izan dira, eta esan benga goiez egiten bikon, ia planotik izan naiz uste, holantxe bai. Ingo dugu biko taldeak.
Egingo dugu ziruko taldeak, bueno, danak erabilitza, kenduko dituzuk. Egingo dugu ziruko taldeak. Justo, ez barkatu, bat soberan geratzen da. Importantea hori lantzea, bat soberan geratzen dala, bai? Hau izango zen gure base, behitxu, iruko taldeak egiten bagabiz, base 3 esaten dana, bai? Eta, hau planotik izten da, hau izten da planotik, bale, barkatu. Bai, base 3 esaten dana. Ordan guk hau, base 3-en idazten baldin badugu, idaztziko genuke, izango ziren. Zenbat talde deko zirukoak? Bat, 2, 3, 4, 5, 6 talde irukoak, irukoen taldea, eta zenbat soberan? Bat. Gure zenbakia base 3-en izango zen hau, 6, baina iruko multzoak eta bat soberan. Gure sistema amartarra danez, holan ipintzen badugu, gure base 10-ean, izango litzake dekogula 6 multzo 10-ekoak eta bat soberan dauela. Hori ulertzea oso zaila da. Oso, bai? Eta egin behar dira gauza, multzo asko. Horrelakoak, bai? Horda, nik horrela multzo desberdinak ematen, egingo neuke ariketa asko. Boltzatxoak emun garbantzuekin eta taldeak egitea, eta gero hori, nahi baduzue, irudikatu beharrean Brunnerrek esaten daren moduan, hizkuntza matematikora pasatzea, bai? Zema multzoen ditugu hemen irukoak, bai? Nahi baduzue holan ez, bai, pintzen duzue taula baten, ez da? Adibidez, bai? Eten dugu taula bat, eta pintzen dugu. Bale, ez dakit, iruko taldeak, eta soberan geratzen direnak, bai? Eta gero, azkenean, egingo duguna da 10-eko taldeak, bai? Eta soberan dauzenak, eta hori asaltzen dutzagu gero gure sistema amartarra dela, bai? Oso garrantzitsua da baitxabe, grafia guzti hauek kantitate batekin lotzea. Hau da, Montesorik adibidez zer esaten zuen? Montesorik egiten duena da grafiari ipintzen dutza manipulazioa edo objektuak ikustiko ze representatzen duten. Eta listo. Ez du egiten beste zer abstrakzio puntu horretara heltzeko. Baina bai egiten du, behin eta berriz. Hau da, hemen harritxo bat ipintzen dut. Beraiek ipintzen dituzte perlak. Guk harritxoak ipiniko ditugu. Edo garbantzuak. Honen txartelak, Montessoriren txartelak dira, imprimagai dauzkozu edo zintokitan, ez bada horrela esan eta foroan igoko dut nik, interneten ipintzen badozue. Gustatzen jata asko, dakizuen moduan, eta bestelan nik esaten dutzuet, bata bestearen gainean ipintzen dalako, bai? Baina, bueno, orduan, honekin, bakoitzak ukinan dauz bere txartelak eta garbantzuak, eta ipin, ibenga bat, eta bi, eta hiru, eta bederatzi, eta zagertatzen da bederatzi dauzkotenian. Horrengoa dela 10, oso ondo, pintzen dutxugu hemen 10 garbantzu. Eta esaten dugu adibidez 10 garbantzu horrek, kutsatxo honetan sartuko dugu. Eta 10 adierazteko, edo zin momentutan, kutsatxoa ipintzen dugu. Ume askok behar dute 15 ipintzeko, 15 garbantzu ipini, bai? 15 garbantzu ipini, ez da ikusten, hemen bai. 15 garbantzu hemen ipini, gero egiten dabe 10-eko talde bat, zabaltzen dabe kutsa, sartzen dabe, eta soberan dekoguz 5. Eta hori hizkuntza matematikora pasaudea da gero, nahi badozue taula horrekin. Multzoak zenbat, bat. Soberan zenbat, 5. Hori da 15 zenbakia, bai? Heltzen da momentuan, umeak egiten duela, adibidez, asmatuko dugu. Horrela ez da, planoan dago, bai, 54. Eta hartu baditu zuzenean 4 kutsa, eta gero, ipintzen baditu horrelan, hau jada abstrakzioa lortu da bela. Ez daukazetan kontau beharrik 54. Arritxo, eta gero taldeak egin. Zeu lertu du hemen 10 daudela. Bai? Baina horretarako, mota honetako ariketak inbar dira, behin eta berriz. Berdina, regletekin. Bai?
erregletekin egin aldugu berdin-berdina. Goaz zenbakiak sortzen. Bale, ze zenbaki sortuko dugu bastakit? 11, 12, edo 10 arte lehengoz, bai? Bale, baina gero, gu 10koaren kontzeptuarekin gau gizenez, 11. 10 eta bat. 10 eta 2, 12. Eta motat honetako adiketa asko egin behar dira. Gauza bat, hori da, bai? Eta baita ere, erregletekin egin aldoguz, lehen egin dugu moduan. Hau da, bastakit. Errezagoa da igual, bueno, ingo doguz, biko multzoak. Soberan dago baten bat? Ez. Vale. Ordan hau izango zen, 3 multzo irten dira, 3, 0. Vale. Edo zein, baina igual, arrisekin hobeto ikusten den ikusteot, baina bueno, multzoak egitea, 10koaren kontzeptu hori ulertzeko, bai? Bale, baitxa ere, oso importantea da, gero, hemen ikusi dugu moduan, eraiketak, batuketa eta kenketak, bai? Nik beti problemekin lotzen ditut. Ahozko problema goaz egiten. Lehengo, estimazioa landuz. Adibidez, bi harritxo dekotez, edo futbol partiduekin hasten za, edo zuk ezagutzen dituzu zure gelakoak, eta badakizu zeire gai interesatzen den, eta horren inguruan, asmatu aldozuz problemak, ahozko problemak. Grazia hitzen dozta, ze batzutan esaten dutazu, zukut ezatxutxe den dara, eta erozten duzu txutxeak, da mutotzazu dirua, da gero bueltatzen dutzu dirua, eta hor zer egin dau, zer eraiketa egin dau, ez? Eta ez dakite esaten zer egin duen dendakoak zuri bueltak emateko, bai? Haulako gauza simplea, edo supermerkauan, pantailetan agertzen, ez? Grazia egiten dozta, ze berdinean mutotzazu dirua, bueltatzen dutzu, eta zer eraiketa egon da hor, zer egin dau. Ez dakit, pasatzen dago gauza, eta egiten dau, pi, eta jazta. Eta pi hori itzen da, eta pantailan agertzen da dirua. Emuten dutzat ditzu dirua, eta pantailan agertzen da buelta du biherdoztana. Baina, klaro, ez dakite zer egin da ben. Lehen jute zeinan frute dendara, edo etxeko dendara, hausoko dendara, eta ikusten zen duen papel baten eitzen zebala batuketia erosi duzuna, eta gero kenketia, eta baina oinez dabe ikusten. Orduan igual, interesantia da hori ikustea. Eta behitxu da, herrira bajatu alda, dendaren batera, galdetu, ez dakit, bai? Bale, zertan noien? Bai, estimazioz, nik bat badekot, harritxo bat, eta beste bat ematen badit nire amamak, zema dauzkat? Hau oso erreza da, baina bueno. Eta beraiek estimatu behar dute, bi, bale, eta gero konprobatu egiten da, bai? Hori da. Horrela, binak ipini aldituzue, eta garrantzuekin edo beste material batekin, jun probatzen, jun olakoak egiten, eta apuntatzen, gero hizkuntza matematikora, nik bat, gehi, bi, bai? Baitxa ere, lehenengo 10 zenbakiak deskonposatzen eta konposatzen, egiten duguz batuketak. Eta hori da, asko lantzen dana gero kalkulo mentala itxeko. Eta baina, oinez noia hori azaltzen. Eta gero, ez dakitan ez da ikusten untxekarreko. Gero, baitxabe, kantitatearen kontzeptua eta lantzeko, emon aldotzaguz, hainbat fitxa, bai, koloretako fitxak, eta emon aldotzagu, oka-okako tablero bat, edo bide bat, nik hemen daukat, olako kartoiekin eta marrazkiekin, beraiekin eginda bide bat, separauta ikusten da moduan, eta beraiek egiten dute bidea nahi duten bezala lehengo, bai? Bale. Bidea eginda gero, emun aldotza zuen boltzak, elementuekin, eta lehengo, ahojo esaten dana, izan behar dute ze boltzarekin eduko nahi zen urrunago, eta gero konprobatu egin behar dute, bai? Beste gauza bat egiten duguna. Adibidez, hemen agertzen diren zenbakiak, ezta? Ez dakit ondo ikusten da. Bale, hemendik ez datzen da. Hemen da bat biru, eta hemen 10 heltzen gara. Bai? Zer gertatzen da, hemendik aurre, hau da,
Adibidez, botatzen dugu dadoa, ezta? Eta irtetzen da 6. Bale, oso ondo. Hau izango da nire eta 6garren ere eramaten dut. Eta orduan nik eman behar dutzat 6 unitate. Adosten duzu ez unitatea ze kolore dan. Bai? Bale. Jarraitzen dut. Bat. Mungotzat unitate bat. Bai? Ja dauzkat 7 unitate. 9 unitate dauzkat. Eta oin ja 6 irten jat. Oka, jolastu behar da asko, Eta mota askotako ariketak egin aldiez, gero ikusiko dugu moduan. Hemen jani 10etan nago, ez da, dekota 10 bat, baina nik emondotzat unitateak. Bera konturatu behar dana da, daukalaia 10 multzo bat, eta aldatu behar dau. 10 bategaitik, eta geratuko jakoz 5 unitate. Bai? Ez bada konturatzen, ondokoren bate konturatzen baldin bada fitxak kendu aldotzaz. Eta holako ariketa pila bat inaldia sistema amartarra lantzeko. Bai? Jolasaren bitartez. Beti. Bai? Ordan, hau da, azkenean gure liburuan agertzen dana. Nik ustot 100 arte ikasi behar dutela, baina ikaste hori ordenazioa izan behar da beti kantitatearekin lotuta eta sistema amartara barneratuz. Batuketa eta kenketak beti nik behintzat, edo ahozko problemekin estimazioa lantzen, baitxabe regletekin kalkulo mentala landuz. Gero, geometria izango zen, lerro zuzena eta kurbatua ikasten dugu, itxia eta irekia, eta hori poligonoekin zer relazio daukan, eta gero, gorputz geometrikoak ikasiko ditugu artearekin, eta hortxe, ni hortxe geratuko nintzen. Bai? Zen neurriak eta bai egin aldugu, eta egin izen dute, estimazioz jakitzea esku honetan eta honetan dauena gixau pensatzen daben, Ramona bat eraman etxera gelara barkatu, eta pixatu gauzak, baina unitatez eta pasatzea edukierak zen hemen sartzen den gixau hemen baino, hori bai. Baina ja unitateekin eta sartzea metro kubikoa, litroak, hori ez. Baina bai, erlazioak egitea. Azkenean matematikan egin behar dena da, erlazioak. Hemen gehiago sartzen den hemen baino, hau luzeagoa da hau baino, pisutsuagoa da hau baino, konparazioakin eta erlazioak atera.